Suaren nazioak bide jun bati ekin dio. Haien ekintzak mundu desorekatzeko zorian dira. Munduak abatarra behar du. Munduak behar zaituan. Sumaisuak iritsarte, guztia suntsitu zuten. Munduak inongo aukerarik izango badu, han beharko du. Bai, mundua salbatuko du. Abatarraren arrasto orok jarraitu diot. Niretzat batua da. Ez suaren nazioa geldirezakeena. Ez dut ardurarik hartu nahi. Ez zaituko bakarrik utziko. Ni namazu, Katara, eta iletxu egoduna. Gehiago behar? Mundua behar zaitu. Proiektu norengatik ari garen benetan borrokan. Maite ditugunengatik. Ni naiz Abatarra eta mundua salbatuko dut. Nire lagunekin.